Pantaiak euskeraz mugimenduak, euskararen presentzia areagotu nahi du, oro har izenak dio moduan pantailetan, dela telebistan, dela streaming plataformetan. Horren inguruan aritzeko daukagu gurekin Alex Aginagalde, Pantaiak euskaraz mugimenduko bozeramailea. Egunon, Alex? Egunon. Oraintxe esan dugu gazteek hori hola da, uste dute inor gutxi zalantza egiten duela, orduan dana igarotzen dute pantailen aurrean eta gutxi, oso gutxi jasotzen dute euskaraz. Pentsatzekoa da horrek ondorioak ekarriko dituela edo ekartzen dituela. Bai, hori da ez. Azkenean ikerketa soziolinguistikoek frogatzen dute gure aisialdia bizitzeko moduek erabateko eragina dutela hizkuntza ohituretan. Kontutan izan da, egunean 4 ordu telebista aurrean, 2 ordu streaming plataformen aurrean, edo 3 ordu sare sozialetan pasatzen baldin baditugu, guzti horietan euskararen presentzia ia anekdotikoa baldin bada, esan nahi du aisialdi guztia euskara ez den hizkuntzetan bizitzen dutela, bai gaztek, bai helduek. Herri mugimendua hasi zen bere momentuan Disney Plus euskaraz ikusi ahal izateko, eta ordutik beste plataforma batzuetara zabaltzen joan da baita ere, olatu hori edo mugimendu hori, Netflix euskaraz, Game Erauntzia. Zertan zarete momentu honetan, zein da Pantaiak euskarazen helburua une honetan? Momentu honetan, erreferenteak diren kultura eta ikusentzunezko alorreko pertsonaien atxikimendua biltzen ari gera, sare sozialetan, hortik badabiltza bideo batzuk. Eta era berean, pantaiakeuskaraz.eus web orriaren bitartez, sinaura kanpaina ezberdinetako sinaura bilketak sustatzen ari gera. Eta momentu berean bileretan gabiltza ikusentzunezko eta euskalgintzako eragile ezberdinekin, gure aldarrikapen taulan oinarrituriko manifestu bat osatzen. Gure helburua da, abenduak 3 bidean, euskararen egunera bidean, ahalik eta txikimendu gehien bilduko dituen manifestu bat osatzea, pantailetan euskarak bizi duen larrialdi egoera irauliko duen neurri batzuk proposatuko dituena. Euskarak duen hiztun kopuruari erreparatuta, ez dakit badiren beste komunitate batzuk, beste herrialde batzuk egoera bertsuan egon daitezkenak eta haiekin sinergiak edo elkarrekin aritzeko aukerarik aztertu ote duzuen? Badugu harremanagu katalanekin naiz eta haiek antzeko egoera, baina askoz ere hiztun gehiago dituzten, ez? Badago ere Islandia 300.000 hiztun dituena, edo Estonia 1.000.000 bat hiztun dituena, eta egia esan, Estonian eta Islandian egoera askoz hobea da, azkenean atzean estatu bat izateak bermatzen duelako, legez ere kuota batzuk ezarri ahal izatea, eta pantailetan, zinemetan, streaming plataformetan, arautu ahal izatea hizkuntzaren presentzia hori ez. Eta katalanen kasuan, urte asko daramatzate gai hau lantzen, badute 2010-etik zinemaren lege bat, esaten duena besteak beste, aurre estreinaldi guztiak, aurrentzako eta gaztentzako filmen estreinaldi guztiak katalanez izan behar direla, eta gainontzean estreinaldi guztien 25% katalanez izan behar dela, ez? Gure kasuan, zineman esate baterako, estreinaldien 1% izaten da euskeraz, Euskal Herriko zinemetan, ez? Begira, hizkuntza ofizialen arteko berdintasunetik, zein urruti gauden. Orduan, guk uste dugu, beste hizkuntz komunitate horiek eredua jarraitu behar degula, euskararen egoera osasungarri bat lortzeko pantailetan eta beraz euskal gizartean. Hizkuntzaren autu hori plataforma handien esku utzi baino, irtenbide bat litzake edo posible litzake kuotak legez ezartzea? Noski, oraintxe, alde batetik, gure lehenengo aldarrikapena da euskerazko streaming plataforma sendo bat sortzea. Katalanek badute filmin.cat, adibidez, eta bertan dituzte 3.500 pelikula, telesai, bai katalanezko ekoizpenak, bai katalanera itzulitako, bikoiztu edo azpidatzitako mundu mailako eduki arrakastatsuak biltzen dituena. Lehenengo aldarrikapen hori, guk uste dugu hori dela lortu behar duguna, euskerazko eduki guztiak biltzen dituen plataforma bat, eta gainera nazioarteko eduki arrakastatsuenak euskerara bikoiztu edo azpidatzi behar direla pentsatzen dugu, ez? Horrez gain, badago orain, estatu mailan ikusentzunezko legea lantzen ari dira, eta bertan
kuota batzuk ezarriko zaizkien Netflix, HBO, Prime Video, bueno, horrelako ordainketa bidezko plataformei, eta eskatuko zaie edukien 30% Europar edukiak izatea, eta hortik erdia Espainiar estatuko edukiak izatea. Eta guk aldarrikatzen dugu, eta honetan, kontseilua ere gai hau lantzen aritu da, katalanekin, galegoekin, eta eskatzen deguna da, estatuko edukiei eskentzen zaien 15% horren erdia, gaztelera ez den hizkuntzetan egon dadila, ez? Horrela, bermatuko genuke gutxienez euskerazko edukien presentzia minimo bat. Gaur egun oso anekdotikoa dena, bermatuko genuke. Bueno, pantailaz ari garenean gainera, telebistaz ari gara, zinemaz ari gara, baina kontuan eduki behar dugu baita ere, belaunaldi gazteenak erabat murgilduta daudela, esate baterako Twitch plataforman, YouTubeen, YouTuberrak jarraitzen dituztela, ordu asko pasatzen dituztela plataforma horietan, eta hortaz jakitun game erauntxia ere baduzue, zein da haren lana? Bai, game erauntxia, pantaiak euskerazekin bat egin duen elkarte bat da, beraien helburua da bideo-jokoetan euskera sustatzea, eta horretarako ekintza ezberdinak antolatzen dituzte, euskerazko bideo-joko lehiaketak, tailerrak, hitzaldiak, eta bar, eta baita ere ari dira 3000 tweets izeneko kanpaina sustatzen ari dira, eskatzen duena Twitch plataforma, sortzaile plataforma hau, euskeraz ere egon dadila, ez? Katalanek sinaura kanpaina bat medio lortu zuten plataforma hori, Twitch plataforma katalanez egotea, eta orduan game erauntxiak ere 3000 Twitch kanpaina hori sustatzen du, euskal Twitchlariekin elkarlanean, eta guk pantaiak euskerazekin bat egiten dugu dinamika honekin, eta gure web horrian kanpaina hau ere babestu daiteke sinauraren bitartez. Osondo, hortxe, gonbidapen horrekin gelituko gara, Alex, sinatura bilketa horrekin jendea animatu dadin zuen lana gertutik jarraituko dugu eta jarraian gure solaskidekin arituko gara horren inguruan. Mila esker, Alex. Eskerrik asko zuen.